Opa, arratsaldeon, apurat bideotxo honen helburua bada aste honetako osoko bilkuran inguruko laburpen txiki bat egitea edo behintzat azpimarratu nahi dugu zen elementuek bertan ateratzea. Bai, eta besteak beste, ordenantzen fiskalen jorratu ditugu, eta, gobernu taldeen proposamena izan da, iazko ordenantza fiskalak mantentzea, berberak. Orduan, gu ikusten dugu, gobernu honek gure lanari ontzat ematen du, ezta? Azkenean, aurten, beraien proposamenak edo ekuntzak egon behar ziren eta ez dira egon, ez digute ezer proposatu. Orduan, izan da gure ustez kopia-pega bat, ezta? Iazko bezalaxe. Gainera, EH Bildutik ikusten dugu proportzionalagoa izan behar direla zergak eta tasak eta prezio publikoak. Gehien daukatenak, gehien ordaintzea, ezta? Bi emendakin aurkeztu ditugu, bata IBIaren lotuta eta bestea ICIaren zergarekin. IBIarenak bi atal ditu. Lehenengoa, familia ugarien hobariak jartzeko, beti ere, familia errenta estandarizatuaren arabera. Zati hau, politikoki ez diguzue onartu. Emendakin honekin gure asmoa zen, zuena hobetzea. Zuen emendakinean argi ikusten da, aberatzen mesedetan zabiltzelako, eta ez merezi duten familiangan pentsatzen. Ondorioz, kontra buskatu dugu. Ondo, gero beste galderetan, beste kontu batzu aipatu doguz, batez ere remarkatzearen bat, jaien testuinguruan eman diren gertakari batzuen inguruan azalpenak eskatu ditugu, herritar askoren partetik eta elkarteen partetik, iritsi zaigulako udaletik poliziari agindua eman diotela propaganda guztiak kentzeko eta nahiko jarrera eskasean gerturatu direlako polizia hauek herritarrengana jaietan. Lehenengo galdera. Egia da jaso duguna edo ez? Egia da agindu zuzen bat egon dela jaien testuinguruan propaganda guztiak kentzeko? Eta egon bada, zein izan da agindu zehatza? Hori litzateke lehenengo galdera. Eta bigarrena, hau horrela izan bada, zein izan da agindu hau ematearen helburua? Zein da motivazioa? Eta horretaz aparte, Euskararen kontrako erasoaldiaren harira, azaroan 4an deitutako mobilizaziora, Euskararen Kontseiluak deitutako mobilizaziora dei eginez, urgentziazko mozio bat aurkeztu du, herriaren eskubidea eta EAJarekin batera. Euskara hizkuntza ofizialtzat dugu, eta lehen berbie beroi ixeti gure dugu. Edonon, edonola eta edonogaz. Eta hori guk borrokatu behar dugu. Gure ondorengoek holan bizi deizien. Beraz, Euskalgintzaren Kontseiluak deitutako manifestazioarekin bat egingo dugu. Argitze behar dugu, manifestazio hau Euskalgintzaren Kontseiluak deitutakoa dela, eta Euskalgintzak egindako lanketa bat dela. Politikariok babestu egiten dugu lanketa hau, eta deialdiarekin bat egiten dugu, baina Euskalgintzak atera duen deialdia da. Kasu honetan, Alderdi Popularrak eta PSek kontra bozkatu dute, eta gainontzeko alderdiok alde agertu gara. Eta horiek izan dira osoko bilkurako lerroburu nagusiak gure